Mireia Iturregi, ongi etorri. Eskerrik asko. Zelan gabiz? Ondo. Ondo? Lanpetuta baina ondo. Agenda topera. Bai, normala da, nik uste futbol munduan goi mailan gauzenok, agenda normalean topera dekogu. Badakit aste honetan, gitxienez eukidozula. Konferentzia baten parte hartzea, prentsaurrekoa lezaman, elkarrizketa hau, beste ekitaldi batzupe bai. Atletikeko entrenatzaile izateak berekin darama entrenatzea baino askoz gauza gehiago, ezta? Bai, eta nik uste azkenean atletikeko entrenatzailea izan da, gube hurbilak izan behar garela, ze azkenean klubaren esentzia be hori da, herrikoia izatea, jendea guk normalean hurbil be bai sentitzen dugu, eta nik uste beste aldetik, gure aldetik be hori emon behar dugula, ez? Eta jokalari garaitik entrenatzaile garaia aldaketa hori, ez dakit, barnerago sentitzen da eta garrantzi gehiago ematen zaio esan nahi dut. Jokalari garaian, igual, ondo prestatu, ondo entrenatu eta entrenatzaileak esatu duenerako prest egon. Hori da, ez dakit ardura bakarra, baina nagusia. Baina gero entrenatzaileak ikuspegi zabalago bat behar du. Bai, badauka ez. Baina, ni be kapitain izan da, ez dakit, 8 bat urte egonaz kapitain bezala jokalarien artean, eta hor be bai nik uste ikuspegi zabalagoa daukazula, ez? Ez dala soilik entrenatzea eta ondo prestatzea eta partidak irabaztea, baizik eta guk ere nik uste emakume referente bezala erresponsabilitatea daukagula, sozialki emakumearen papera hobetzeko. Orduan, zentzu horretan nik jokaleri bezala kontziente nintzen, ez? Eta zentzu horretan beti alegindu naz ekitaldi askotara joatea, azkenean, esan bezala gur referente bezala, nik uste ez dakit mundu hobeago bat egin aldogun, baina gitxienez alegindu, eta hori goi mailan gauzen guztiok kamara aurrean edo prentsa aurrean gure ahotsa entzuten danez, nik uste responsabilitate hori dekogula, eta bai, entrenatzaile bezala egia da, oraindik ere ikuspegia askoz ere zabalagoa dela. Eta konpromiso horrek ze ondorio praktiko dauka, esan nahi dut, adibidez, gaurko eguna, iraiarena, zelakoa izan da? Goizean Lezamara joan naz, eukidugu Rayo Vallecanoren bideoa, asteburuan haien kontra jokatzen dugu, gero antigenoak egin doguz be bai. Hori gainera. Gero entrenamendua, Lezaman jan dugu, gero etxetik pasanaz, egin entrevista, eta gero egie da, veteranakaz be bai, aste biro behin edo ian behin lotzen garela, eta batzutan apur bat nekagarria da eguna, eta hasieran igual ez dozu joan nahi, baina egia da ere gero pilo disfrutatzen dugula, eta eskertzen dela pilo bat apur bat deskonektatzeko, hainbeste bizipen izan dituzu jokalariekin bai entrenatzeko, eta gero bai afari bat egiteko aukera duzulako. Orduan, horretarako ere nik uste guk batzutan ere esfortzu bat egin behar dugula, naiz eta agian nekatuta egun bukaerara, nekatuta ailegatu, gauza horrek ere egin behar dira, mentalki bai jokalarientzat eta baita entrenatzaile ontzat ere garrantzitsua delako sozialki ere harremanak izatea. Joanaz galdetzera justo horren inguruan aipatu duzu deskonektatzeko balio izaten dizula. Nik imaginatzen dut, iraia, entrenamentua bukatu, bideoan analizia egin, bazkaldu Lezaman, baina, klaro, gero kotxean etxera bidean adibidez be, bueltak emoten. Ez dakit, zeri, zure taldeari, aurkariari, deialditik kanpora gelditu diren jokalarien haserreari, esan nahi dut, konstante bat izango da. Bai, nik uste entrenatzaileok dugun gauzarik txarna dela ezin dugula deskonektatu. Zuk esan bezala, azkenean, ez dakit, partidu bat 3 eta huts irabazten dozu, baina bardin da, ze hobetzeko pilo gauza dauz,
jokalari batzuk ez dabe zer jokatu, asarretuta egongo dire, gero naiz eta irabazi be igual taldeak txarto jokatu dau, edo ez dakit jokalariren bat badakizu ez dagoela ondo mentalki eta zelan lagundu, beste eguna da adibidez penalti bat faiatu gendun 82. minutuan, baina hori bebai etorri izan enpatea gure akats batetik, orduan nik gogoratzen dut hurrengo 2 egunetan egon nazela gauean lokartu ezinik, akatsetan pentsatzen, eta imposible egiten da deskonektatzea. Eta askotan ere, joaten zara oporretan, eta mugikorrarekin, ordenagailuarekin, orduan nik adibidez gauza batzuk hasinaz jartzen nire bizitzan, eta da adibidez asteburu libre bat badekogu eta kanpora banoa, ez dut eroaten ordenadorea. Orduan, dira gauza batzuk egin behar dozula bebai esfortzu bat, ze buruen nahi dozu ordenadorea eroan, ze zauz egin behar dut partidak ikusi behar dodaz, aurkariak analizatu, baina horbe egin behar dozu esfortzu bat deskonektatzen saiatzeko bebai. Ze azkenean mentalkizu bebai fresko hon behar zara pentsatzeko. Bizikleta beba da deskonektatzeko modu bat? Bai, behitu, oin hasi gara jokalari batzuk bizikletan ibiltzen, oin dela hilabete bat erosine bala errepideko bizikleta, eta egie da asko deskonektatzen dodala. Batez behar da pagora, ez? Alegintzen gara errepide nahiko erosoak ze ondino ez gauz forman, baina egie da, ze apenas ez dugu futbola hitz egiten, jokalari horiak gara, baina aprobetxatzen dugu apur bat, sozialki harremanak egiteko, eta gure gauzataz berba egiteko, baina futbola ez dugu asko ukitzen. Zer arduratzen zaitu danak esango doztezu, baina gehien? Emaitza zaratago zure taldeak zuk nahi dozun hori egiteak, aldagela barruan giro hon bat egoteak, zer emoten dutzezu buelta gehiago? Azkenean niretzako importantena da, alde batetik aldagela oso importantea da, atletikek zeo zer badeko da, nik uste aldagelaren indarra, ze ni badakit dauzela Espainia mailan 5-6 talde, gu baino jokalari, talentu handiagoko jokalariak dituztenak. Orduan, guk nik beti esaten dut, alde batetik aldagela oso ondo egon behar da, eta hori babestu behar dugu eta landu behar dugu. Beste alde batetik, lan asko egin behar dugu, eta hori aurten adibidez astean 6 sesio egiten dugu, hori futbol profesionalean normala da, baina mutien talde askok be ez dabe astean 6 sesio zelaiko 6 sesio egiten. Orduan, entrenamendu gehiago sartu dugu, karga handiagoa sartu dugu, azkenan konstiente gara gure ligako maila gora eta gora doala, atxerritar pilo dauzela etortzen eta ganera oso atxerritarronak dira, orduan guk zelan aldugu hobetu, gehiago entrenatzen, hobeto entrenatzen, aldagela zaintzen, eta egie da, hori egiten badozu, teorian errezago izango dela emaitzak lortzea. Zer gertatzen da, azkenean lesamatika eratago, egia da emaitza soilik begiratzen dela. Zuri baloratuko dizute emaitzagaitik eta ez zer lan egiten zaudenagatik, baina gu gitxienez lasai gelditu behar gara egiten dugun lanarekin. Hori baloratu behar dugu, gero emaitzak ez badira etortzen, badakigu futbol profesionala dela eta kanpora joango garela. Baina nik uste gure burua egon behar dela hor, eta ahalik eta gutxien pentsatzen emaitzan, baina egia da oso zaila dela ere emaitzetan ez pentsatzea. Jokalariek beraiek behitu pasan urtean gu ailegatu baino lehenago ere zer gertatu zen, emaitzek azkenean lastre bat izan ziren jokalarientzat, mentalki bera etorri ziren eta gu ere sartu ginenean kostatu zitzaigun
emaitza onak lortzea eta batez ere jokalariei mentalki buelta emotea, ez? Gero lortu gendun, baina hori emaitzek azkenean motxila bat jartzen dizute lepoan. Orduan egia da, atletiken aldagela ezberdina dela, askotan entzun dugulako, bai neskatan da bai mutiletan, kuadrilla bat gara, lagun talde bat gara, hori egia da, zuk adibidez selekzioan ezagutu duzuz beste aldagela batzuk, jentea ezagutuko duzu beste taldetakoak, egia da? Bai da egia, eta nik uste, nik beti esan dut, 5 liga irabazi dugu azken 19 urtetan, eta 5 ligatan inoz ez dugu euki plantillarik onena, inoz. Beti egon da talderen bat, jokalari hobeak zituenak, baina guk azkenan esandakoa ez, bestuarioa azkenan oso homogenea da, dana gara emekoak. Orduen, filosofiak ere egia da, trabak jartzen dizkizula, fitxatzeko merkatua oso txikia dela, baina beste alde batetik aldagelako indarra, azkenan jokalari batzuk ikastola berdinara joan dira, arratetan egon gara pilo bat urte bestuarioan, eta ikastola berdinekoa gara. Beste jokalari batzuk herri berdinekoak, kuadrillakoak, eta azkenean, antxerako nik uste jokalariak direla, gero sozialki ere haien artean batzuk ez soilik taldekideak, baizik eta lagunak ere badira haien artean, eta hori gartzen da. Eta hori ere zaindu egin behar da. Koronavirusak nik uste mina asko egin duela zentsu horretan, talde guztietan, baina batez ere gurean kontaktu hori galduta genuen, ezin zan lezaman ez gozaldu ez jan, ezin zan aldagela erabili, orduan, harreman horrek apur bat ostu dira, zentsu batean, eta orain ere barriro ere berreskuratzen ari gara. Eta aldagelatik kanpora bezala konbina egin dauen koronavirusak. Orokorrean, ja ikuskizun bezala, futbol partidu bat sale barik, ez da gauza bera. Ez, behitu, ni koronavirusa etorri zanean, 2. taldean negoen filialarekin, eta denboraldi izugarria egiten ari ginen, lehenengo gindoa zen Reto Iberdrolan, oso kategoria zaila dala, azkenean, Alabez, Eibar, Osasunaren kontra jokatu behar dozu, eta zure jokalariak oso gazteak dira. Eta gero Barça beren kontra, Atletico de Madrid beren kontra, eta lehenengo gindoa zen, koronavirusa aldu zen, txapeldun eman ziguten, baina ezin izan genuen ospatu, esan gauza bera. Eta gero bueltatu ginenean publiko barik partioak irabazten zenituen, golak sartzen zenituen, baina ospakizunak esan bardina. Nik uste, nik beti esan dut, irabazi ditugun titulo guztiak garrantzitsuak direla, baina nire buruan jendearekin partekatu dugun momentua dagoela. Adibidez, lehenengo liga irabazi genuenean, San Mamesen, nik tituloa baino, dekot buruen, zelan emon genuen San Mameseri buelta, eta hor adibidez ni ondino ikastolan nengoen. Eta zelan zeuden hor nire ikaskideak, nire irakasleak, ospatzen, familia, lagunak, eta horrekin gelditzen zara, eta gero beste ligak ere irabazi ditugunean, gelditzen zara batez ere, zelan ospatzen dozun jendearekin, bai udaletxean, bai diputazioan, eta zelan autobusoan zoazenean, zelan ume txikiak, bai mutilak eta bai neskak, zelan begiratzen dizuten, hori, superheroi bat izango bazina bezala, ez da azkenean, gelditzen zara batez ere jendearekin partekatu dituzun tituloekin. Egon gara berbetan aldagelaren garrantziari buruz, hori kudeatzearen garrantziari buruz, zelan kudeatzen da, hau segurena Xabi Hernández interesatuko zaio, zelan kudeatzen da lagun eta taldekide izan direnak orain zure jokalari izatea? Behitu, zentsu horretan, esperientzia oso ona izaten ari da, ez? Egia da, nik futbola utzi nuenean filialera joan nintzela.
Hau da, gero harreman hori ez neukala, neukan harremana, lesaman ikusten nituen eta, baina ez negoen talde berean. Gero, hurrengo urtean, prestatzaile fisiko bezala egon nintzen lehenengo taldean haiekin. Eta hori harremana zan, egia da ez dela lehenengo entrenatzaile izango bazina bezala, baina hori hasten zara eurekin distantzia norainokoa dan mantentzen, ez? Badakizu konfiantza dagoela zure artean, eta zuk alegintzen zarena da, alde batetik, zu teknikoa zara, orduan igual egiten tekniko eta jokalarien arteko, ez dakit zelan esan, Zubilan moduko bat edo, ez? Zubilan moduko bat. Lotura bat. Gero, hurrengo urtean, lehenengo entrenatzaile bezala egon nintzen berrio filialean, ez neukan haiekin harremana, eta ja hurrengo urtea izan da, lehenengo entrenatzaile moduan egon nazela haiekin, eta egia da, hor tratua apur bat distanteago badala. Baina, ez dut eukin eurekaz solasaldi bat edo hizketaldi bat horri buruz. Osea, eurek lehenengo momentutik jakindabe zein dan euren rola eta badaki bai zein dan nire rola. Orduen zentzu horretan ez da arazorik egon. Egia da nik ondo ezagutzen ditudala, haiek ere ni ondo ezagutzen nautela, naiz eta ez entrenatzaile moduan, baina bai pertsonalki niretzako nik zelan bizi izan dudan futbola. Eta zentzu horretan, erraza izan dela pauso hori ematea. Egia da, azkenean ni haien taldekide izan da, nik sufritzen ikusten ditudanean, egia da, apur bat pena ematen dizula, azkenean, baina ez soilik taldekide izanagatik, azkenean niretzako zer dan atleti izanagatik, askotan jokalariak igual sufritzen ikusten dituanean amorrua ematen dit. Pasan urtean ere gu momentu oso etxar batean sartu ginenean ere hori responsabilidade hori daukazu klubarekiko, zezu etxekoa zara, eta alegintzen zara eta jokalariak ondo egotea guztiak, taldea ondo egotea, eta batzutan ez dozu lortzen, ze 22 jokalaritik soilik 11 jokatzen dute. Eta nik azkenean erabakiak buruarekin hartzen ditut, ez ditut inoiz bihotzarekin hartzen. Nik uste bihotzarekin hartu nuen erabaki bakarra izan zen lehenengo taldea hartzea. Egia da, une oso latxa zala eta agian niretzako esala pertsonalki momenturik onena taldea hartzeko. Azkenean nik uste galtzeko gehiago neukan irabazteko baino. Eta hori bai hartu nuela bihotzarekin. Eta hartu nuen bihotzarekin esan dako azkenean atletiken egonda eta etxekoa izan da, edo norkek hartuko zuen erabaki hori bihotzarekin, eta orain pozik nago, ondo irten zan, taldea zulotik irten zan, eta... Baina deia jaso zenuenean ze pentsatu zenuen. Ez zenuen pentsatu, goizegi dator hau, eta gainera zelako egoeran dator. Eta gonaz apur bat begira, Ireia Iturreik irabazi dauz, 4 liga atletikekin. 202 partidu jokatu dauz, historian partida gehien jokatu dituen 3. Gol gehien sartu dituen 7. zara. Atletiken historiaren parte zara, hori zalantzarik ez dago, baina lehen esan dozuzuk, hemen azkenean emaitzak begiratzen dira. Eta naizta personaia hain importantea izan, aukera zegoen gauza ondo amaitzeko, eta iaia zure karrera hasten ari zinen momentuan ja, etapa hori erretzeko. Bai, egia da, gainera erabakia oso azkar hartu behar zan, izan zan uste dute taldeak asteazken batean edo ostegun batean partioa galdu zuela, Errealaren kontra, eta asteburuan beste partida bat zegoen, orduan erabaki hartu behar zan, ja. Eta ia da, hurbileko pertsona batzuk esan zidatela ondo pentsatu, ze azkenean zure karreraren hasieran zaude eta gauzak txarto badoaz,
zure karreraren amaiera izan daiteke. Ia hasi baino lehen. Eta jakinda gainera, bestela tren hori aurrerago igual barriro etorriko zala. Nik ez dakite etorriko zan ala ez, baina, bueno, ni be ez neukan buruan, ez dakite, lehen bailen, tren hori heltzen danez, ni oso ondo nengoen bigarren taldean, pilo bat disfrutatzen nengoen, eta, bueno, bai, momentuan pentsatzen dozu, agian goizegi datorrela. Baina gero beste alde batetik esaten duzu, baina eske taldeak laguntza behar dau, eta klubak laguntza behar dau, eta ganera haurek konbentzituta dauz, zuzarela pertsona egokia taldea egoera horretatik irtetzeko, eta ni badakit piloa jente zegoela berdina pentsatzen, porque esaten zidatelako, ira ez dakite zuri esango dizuten, baina zu zara pertsona egokia taldea hartzeko, azkenean ondo ezagutzen dituzu, batez ere, ez dira gauza asko igual ikutu behar, baizik eta mentalki lan on bat egin, ganera filialetik jokalariak ezagutzen dituzu, aukera emango diezu jokalari gazte horiei, eta gero gainera, lantalde on bat osatzeko aukera badaukazu, ze azkenean, lezaman teknikoak bai mutien estrukturakoak, bai nesken estrukturakoak erlazio oso ona daukagu, eta nik argi neukan etxeko jendearekin jarraituko nuela, ez? Eta, azkenean esan dakoa, ez? Atletik momentu latz bat pasatzen dagoenean, etxeko jendeak beti emango du aurrera pausu hori, inoiz ez duzu begiratuko beste alde batera, naiz eta agian pertsonalki, zure etxako honena den momentu horretan beste alde batera begiratzea, eta agian agertuko da beste donor, eta zuk izango duzu aurregarago aukera berriro hori hartzeko, ez? Baina zentzu horretan ez neban asko pentsatu, banekien baietz esango nuela, ze azkenean esan dakoa, ez? Niri jokalari horiek nire taldekideak izan dira, eta ez nituzke inoiz alde batera utziko, kluba ere inoiz ez nuke alde batera utziko, eta zentzu horretan, aurrera pausa eman genuen, prestatuta sentitzen ginen, zentzu horretan ez geneukan beldurra, igual ez gara prestatuta egongo, agian goizegi izan, baina prestatuta be sentitzen ginen gure lan taldea, baina egia da, ondo atera zala, baina beste aukera ere bazegoela. Ondo atera zan, aurten denboraldia beste modu batera prestatzeko aukera egon da, beste baldintza batzuk dira, hasieratik proiektua hartuta. Sentsazioa kanpotik ikusita behintzat da, zerbait eraberritzen ari dela, eta hori ez, proiektu barri bat dagoela martxan. Esango nuke, bai zebon taldean, bai mutilen taldean. Zeran ikusten duzuzuk, bai zebona eta bai kluba orokorrean. Aro berri horretan dago? Zahar berritze edo eraberritze prozesu batean dago? Bai, egia da, orain, egia da ere, adibidez, pasadan urtean bi jokalari oso garrantzitsu galdu genituela. Bat joan zan Evertonera, beste bat Real Madridera, orain da Mariz Olympique de Lyonen dago Europako talderik onenetariko batean. Orduan, emakumezkoen futbola oraintxe bertan ari dira batez ere talde batzuk merkatua apurtzen, ez? Barcelona, Real Madrid, Olympique de Lyon, PSG, eta ezin duzu haiekin borrokatu. Ez ekonomikoki, ez da ere kirol proiektu aldetik. Orduan, jokalari horiek galtzen dituzunean, jokalariak zuk formatu dituzu, jokalari gazteak dira, eta orain errendimendua ematen, benetan errendimendua ematen ari direnean, kanpora, Amaiur ere, bigarren taldetik, Errealera joan zitzaigun, eta orain txebertan behitu zelan dabilen. Eta gero, azkenean jokalari batzuk hor daude, bai Erika, bai Bane, bagia da, euren azken txampan daudela, ez? Orduan, azken urteetan jokalari gazte asko igotzen ari da, eta, hor lehenengo mailan egonkortzeko, ze jokatzen ari dira, baina agian hori aurrera pausu bat emateko edo errendimendu altuago bat emateko, oraindik ere, pizkat
denbora pizkat behar dute. Orduan, momentu horretan gaude, alde batetik jokalari batzuk behar ditugu errendimendu hori emateko eta eta momentu hori gertatzen den heinean ere jokalari berriak igotzeko. Zer gertatzen da? Gero jokalari gazte horiek errendimendu oso ona ematen hasten direnean, egin behar duguna da ia taldean edo klubean mantendu alde ditugun. Baina, nik uste garrantzitsuena dela, adibidez, joan direla Damariz, joan direla Oroz, joan dela Amaiurbe, eta ointxe bertan taldea Championseko postuetatik 2 puntura dago. Orduan, nik uste garrantzitsuena, atletikoko garrantzitsuena hori dela, naiz eta jokalaria joan, naiz eta jokalariak erretiratu, betik datozken jende gaztearekin, oraindik ere, talde honenekin lehiatzeko aukera daukagula. Liga irabazteko ez, realistak izango gara eta oraintxe bertan liga irabaztea ia ezinezkoa dela. Baina, ez dakit hau berekin nosbait hitz egin dozun, baina sentsazio daukat Marcelinok euskeraz egingo balu. Eta hori esarrita egongo balitz oso antzeko zerbait erantzungo lukeela. Bai, seguru. Kanpotik etorri da eta nik Marcelinoen prentsaurreko guztiak ikusten ditu, ze uste dut oso ona dela prentsaurrekoetan. Eta bai, nik uste bardina ikusten dauela, nik uste exigenteak izan behar garela gure buruarekin, ambizioa asko eduki behar dugula, baina beste alde batetik ere, batzutan nik uste emaitzak ez direla era egokian baloratzen, ez? Egia da, kritika asko egon direla adibidez, mutilei kopako finalak galdu dituztelako, igual batez ere zelan galdu diren, igual hortik joan direla, hortik joan dela hori, baina azkenean ikuspegi zabal batetik baloratzen badozu. Nik adibidez, aste azkenean egon nintzen Barça Innovation Huben txarla bat emoten. Eta gero idatzi dizkidate e-mail batzuk esaten ikaragarria dela guk daukagun filosofiarekin, bai mutilak, bai neskak, zelan aldogun errendimendu hori eman lehenengo mailan. Eta zelan aldo guzen kanteratik, arrobitik, hainbeste jokalari atera. Dala, pasada dala. Eta hori, jende atxerritarrak idazten dizu, hemendik kanpokoak flipatzen dute. Beste ikuspegi batekin, ez da. Claro, orduen, eta ona dago exigenteak izatea, ona da saletuak exigenteak izatea, ze azkenean horrek ere guri jartzen gaitu belarriak tente, eta egiten gaitu hobeago egin behar dugu. Baina gero, ikuspegi salbal batetik ikusten badozu, ikusten meritu asko daukala lesaman egiten dan lanak. Ireia, hainbeste gauza geratu dira komentatzeko, besteak beste nik gogoan daukat zu, gure ikastolan, ikastola berekoak gara, zu umetan jolasten ikusteak sortu zidan harridura, uste dut hori gaur egun ja ez dela horrela, baina galdetu nahi ezut labur-labur. Ze punturaino ikusten duzu gauzak aldatu direla eta ze geratzen da egiteko? Bueno, nik uste gauzak asko aldatu direla. Ni ikastolan hasi nintzenean oso jendea asko harritzen zen, ez? Neska bat mutiekin jokatzen ikusteak. Hori gaur egun ja oso barneratuta dago. Gaur egun ere ikusten dugu, hori infantil mailan adibidez gure taldeak eta talde profesional askok gure nesken infantil taldea mutilen ligan sartuta dagoela, eta partioak ikusten dituzu eta pasada da ze normaltasun oso ikusten dute aurkariek nesken kontra jokatzea. Eta lehen zan komentarioak tipo, ¿cómo te puede regatear una chica? ¿Cómo te puede meter un gol una chica? Eta gaur egun, seguru ere, zelairen batean entzuten dela, baina askoz ere normaltasun handiagoz ikusten da hori. Hala ere nik uste oraindik ere bide luzea dagoela egiteko, ez? Ni adibidez sare sozialetan
ez naiz asko sartzen, nik uste jende asko hitz egiten duela ez dakit pseudonimo batekin eta nik horretan ez dut sinisten. Baina egia da, heltzen zaizkidala edo irakurtzen dudala prentsan edo telebistan ikusten ditudala gauza batzuk direla ikaragarriak, zer gertatzen den futbol zelaietan, ez dakit jokalarien batek zer entzun behar duen, arbitro emakume batek zer entzun behar duen, orduan, eta gainera hori askotan gazteetatik dator, eta orduan horrek flipatzen nau ze egiten dozu, pentsatzen dozu, zer gauden txarto egiten, jende gaztea esitzen, oraindik ere kondukta horrek ikusten badira, eta horrek apur bat, ez dakit beldurtu, baina gitxienez ez dakit triste jartzen nau, ez? Orduan, nik uste oraindik ere eskoletan lan asko dagoela egiteko, eskoletan akademikoki, baina futbol eskoletan ere, heziketari garrantzi gehiago eman behar diogula, ez emaitzegi baizik eta heziketari, ze azkenean jende edo ume horrek etorkizunean dira, etorkizuneko adultoak izango dira, orduan, zentzu horretan, oraindik lan asko dagoela egiteko, guk ere erreferente moduan ahalegintzen garela, bai mutil eta neska gaztei txarla batzuk emoteko, edo gitxienez haiek gu ikusteko, ni adibidez entrenatzaile moduan, Marcelino ikusten duten moduan, eta hor badagoela lan asko egiteko orain. Emakumeak gizonak entrenatzen ikusten ditugunean izango da normaltasuna lortu den seinale? Bai, zebitu. Aurten 5 emakume gaude lehenengo Iberdrolan entrenatzen, eta da rekorra. Eta orduan jendea dabil hori ospatzen, edo iraia izan da Atletikoko lehen entrenatzaile emakume, edo iraia izan da, San Mamesen jesarri da lehen emakume entrenatzailea, baina nik esaten doia, baina eske hori ez da berdintasuna. Berdintasun, benetazko berdintasuna helduko da, edozein munduko edozein taldek, bai mutilen talde bat edo bai nesken talde batek, entrenatzailea aukeratzen duenean ez generoagatik baizik eta soilik kapazitateagatik. Eta emakumea bada ondo, eta mutila bada ondo. Eta egia da oraindik ere emakume gutxi gaudela entrenatzaile moduan, baina egia da ere nik uste lehenengo ligako mutilen talde batek buruan ez daukala emakume bat entrenatzaile moduan jartzea. Ze lehenengo entrenatzaile moduan oraindik ez da erraza, azkenean igual gure traiektoria oso laburra dalako, baina ia da ere ez dudala ikusten inor bigarren entrenatzaile bezala, emakume bat, edo analista bezala, edo prestatzaile fisiko bezala. Eta nik badakit, adibidez, prestatzaile fisiko oso onak badaudela Espainia mailan emakumeak direnak. Eta ez daude mutilen lehenengo mailan, edo ez da bigarren maila batean, fisioak eta medikuak bai eman dutela horra pausu bat ikusten da, baina staff teknikoetan ez dago emakume bat ere ez. Orduan, nik uste hor ere, ez borroka, baizik eta, nik uste denbora pasa behar dela, guk emakumeok ere, gure kapazitatea demostratzen jarraitu behar dugula, eta helduko dela momentu bat. Lidia Iturregi, eskerrik asko tarte honengatik. Eskerrik asko zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.